Bueno, egun guztioi, egoera egonkortuta dago. Momentu honetan perimetroa kontrolpean dago eta ez da gehiago edatuko, ez da gehiago sutea zabalduko. Baliteke oraindik ere haizearen eraginez, oraindik hemen haizea egon badagoelako, ez atzo beste, baina badago haizea. Baliteke barruan, perimetro horren barruan, haizeak oraindik han eta hemen zerbait biztea, baina hori kontrolpean dago baita ere. Ez dago arriskurik beraz sutea edatzeko, ez da gehiago zabalduko. Hori Bizkaia aldean. Badirudi Burgos aldean oraindik ere bizirik dagoela sutea eta badira Bizkaiko baliabideak bertan laguntza ematen, badira baliabide materialak eta baliabide personalak ere. Momentu honetan efektiboen ikuspuntutik 50 bat egongo dira lanean. Atzo arratsaldean horren doblea izan ziren, askozaz gehiago, eta gero ikusten duzuenez baita ere sanitarioak, ertzaintza eta arlo diferentetakoak denak koordinazio ezin hobean elkar laguntzen eta denok batera sutearen kontra egiten. Esan behar da oro har, atzo egunean zehar eta gaur arte autonomia erkidegoan 800 bat inzidentzia izan zirela haizearen eraginez sortutakoak. 500 bat errepideetan, 300 bat hiribarruetan. Hiribarruetan, arbolak erori direlako, mobiliario urbanoa erori delako, eta fatxada batzuk ere baita ere arazoak sortu zituztelako. Danak kontrolpean daude edo bideratuta daude. Errepidetakoak baita ere neurri handi batean, oraindik ere han eta hemen, batez ere bigarren mailako errepideetan badira arazoak, baina hori bideratuta dago baita ere. Beraz, hemen haizearen arriskua aldarrikatuta geneukan, ostiralean aurreratu genuen arriskutsua izango zela eta naranja horriko arriskua aldarrikatzen genuela batez ere iganderako, eta bada espada ere aurreratu behar da aste honetan zehar ere haizea izango dela batez ere ostegunean, eta ostegunean ere konta handiz ibili behar dela, arriskua hortxe dagoelako eta haizeak berriro ere indartsu jo dezakeelako.